puritxasko naiz, irakurketa kun feminista laiaren partaidea, kanpesun, mendialdekoa. Poetaren egilea, anakrizina Vega zabaltza. Poetaren izena, nire amaren zua bizirin mantenduko dut. Nire amaren zua bizirin mantenduko dut. Nire amak emandako errauz beruak jasu ituen, eta nire atza eman barruko zuaren taupada berpiztu egin zen, baina bizirik mantentzeko egurra behar zuen. Basora joan eta egurra bildu nuen, maitasun osoz errausberoetan ipini, nire atxa eman eta zua berpisten hasi zen. Zuak nire txea berotzen zuen, baina ni gozenengoen. Errekara joan eta ura hartu, zelaitik pasa eta zia jaso nituen. Egurra hartu, atxa eman, ura zutan jarri, hasiak uretan irekin, eta nire gozea, aze egin zen. Ama kutsitako zua pala biziri zegoen, eta nire txoa, beroa mantentzeko, nire gozea azetxeko, amodi zaintzeko besterik ez nuen. Baina etorri zena izesakar eta bortitza, eta nire txeko zua roto egin zen, zugarrak etxeak izkaltzen naziziren, ura lurrindu egin zen, hasiak erre eta ni goze gelditu nintzen. Nire txea dardarka dago, dagokion zuepel eta bizie maile bizirik mantendu nahian. Eta beste biderik ez daukat, maitasun osoz haritzea baino.